Orduan, orain jakin behar dugu hirugarren zikloan zenbat ikasle dauden, bai? Hau da, 5. eta 6. mailakoen artean zenbat dauden. Alaitz, zenbat daude 5. mailan? 42, adostu dut ez da? 42 daude? Bale, hemen 5. mailaren azpian idatziko dugu 42. Oso, venga, 42. Mohamed, osatu 42. Berrogeitabi, oso ondo. Ados zaudete? 42 daude hemen? Begiratu, 42 daude hor? Bai, edo ez, bai, ados. Mohamed, nola osatu duzu 42? 10, 20, 30, 40, beste 10ko bat, oso ondo. Eta gero gehiago, oso ondo. Orduan, lauko hori, azkenea, zer da? Zuk oso ondo esan duzu bezala, zer da? 10, eta 10. Venga, laukoaren azpian jarriko dugu. 10 zenbat aldiz? 4 aldiz. Venga. 10, 10. Oso ondo. Eta gero daukagu biko bat hor, ezta? Bikoa hemen dakagu. Oso ondo. Laida, eta 6. mailan zenbat dira? Begiratu hor, 6. mailan zenbat dira? 32. 32, orduan 6. mailaren azpian idatziko dugu 32. Venga, 6. mailaren azpian 32. Eta zuri tokatzen zaizu 32 osatzea, Laida. Jarri hor, ados zaudete? 32 daude hor? Bai. Nola osatu duzu 32, Laida? Lehenengo hartzetan barrako eta 10, gero 20, gero 30, eta gero biko bat hartzezutan. Oso ondo, orduan, 3 azpian zer idatzi beharko dugu? 3 hori zer da? 10 zenbat aldiz? 3 aldiz. Venga, orduan, 10, 3 aldiz. Oso ondo, eta gero zer geratu zaigu? Bikoa ere bai, ez da? Oso ondo. Alaitz, zure txandara. Jakin nahi baldin badugu 5. eta 6. mailan artean zenbat ikasle diren, zer egin beharko dugu? Pues gehitu. Gehitu, eta gehitzeko zer egin beharko dugu regletekin? Danak batean jarri. Danak batea jarri danak batea. Venga, a ber. Horrela zenbat lortu ditugu, a ber. Venga, zenbat da hori? 10, gehi 10, 50. Hori da, orduan, itxein, aurrena egingo dugu 10-ekoak. Orduan, 10-eko guztik elkartzen baditugu zenbat aterako zaigu. 10-eko guztik egin dugu elkartu, ez da? Hemen paperean 10-ekoak non daude? Venga, elkartu horiek. Egin marratxoak elkartzeko, bai? Bai, horrela. Elkartu. Papera eutxi. Eta zenbat atera zaigu, Alaitz, zenbat esan duzu? Zenbat atera? 70.